Kaixo, orain, impresora zerbitzua nola erabili dezakezuen azalduko dizuegu. MGPko kampuseko eraikuntzetako pasilloetan aurkitu ditzazkezue impresora makinak. Makina hauek multifuntzioa dute, beraz, bertan, inprimatu, kopiatu eta eskaneatu ahal izango ditugu gure dokumentuak. Impresoren erabilera beste hainbat zerbitzurekin batera, zuen erabiltzaile eta pasaitzarekin egin behar duzue. Eta bi aukera ditugu, bat, impresorako pantailan gure datuak sartu edo ikasle txartelarekin balidatu. Azken hau, erabiltzeko, impresorara joaten garen lehen aldian, txartel irakurgailuan ikasle txartela jarri eta ondoren pantailan gure datuak sartu. Era errez honekin txartela gure erabiltzailearekin binkulatzen da eta hortik aurrera txartela presentatu bakarrik egin beharko dugu. Beti ere, txartelik ez badugu, gure datuak pantailan sartuta balidatu ahal izango gara. Behin gure erabiltzailea binkulatuta, gure txartelari saldoa sartu beharko diogu, eraiketa ezberdinak egiteko. Honetarako ondorengo webgunera joan beharko gara. https://kopiagintza.mondragon.edu/2.bederatzi1 eta gure erabiltzaile eta pasaitzarekin balidatu. MF Papercut webguneak kopien inguruko datu guztiak gordetzen ditu eta saldoa rekargatzeko aukera ematen digu ordainketa pasarela bidez zuen bankuko aplikazioa erabilita. Behin gure txartelean saldoa edukita, ondorengo eraiketak egiteko gai izango gara makinetan. Originalen kopiak burutu, MF Papercut portalaren bidez bidalitako lanak edozein makinatan inprimatu, dokumentuak gure e-postara eskaneatu, baita USB memoria edo SD txarteletatik dokumentuak inprimatu. Makina guztien ondoan, eraiketa bakoitza burutzeko gida azkarrak dituzue. Bestalde, 6. eraikuntzako beheko solairuan erreprografia zerbitzua dago. Bertan, aurretik adierazitako aukerez gain, aukera bereziagoak aurkituko dituzue. Adibidez, enkuadernazioak, plastifikazioa, formato bereziko impresioak, DIN A3 koloretan eta abar luze bat. Erreprografiako beste zerbitzuetako bat Mobility Print da. Honen bidez, gure lanak eraikuntzan barreiatutako edozein makinatan inprimatu ahal izango ditugu. Horretarako, impresora bat instalatu behar dugu gure ordenagailuetan. Impresora hau eskuratzeko, interneteko nabigatzailean http://emdeirureta12.amazazpi.amar.berrotamazazpi.laurotamaica-setup helbidera joan beharko gara. Webgune hau Wi-Fi ikasleak sarearen bidez bakarri dako eskuragarri, beraz, unibertsitateko eraikuntza batean egon beharko duzue. Webgunean, deskargar emango diogu gure sistema eragileari dagokion fitxategia deskargatzeko. Oroitu, fitxategi honen izena ezin duzuela aldatu. Beraz, bentana bat irekiko zaigu, fitxategia non gorde nahi dugun galdetuko diguna. Deskargatuko den ubikazioa aukeratuko dugu eta honen bidez fitxategia deskargatuko da. Ondoren, fitxategia exekutatu beharko dugu impresora instalatzeko. Beraz, behin deskargatuta, fitxategia exekutatuko dugu eta lehenbizi hizkuntza galdetuko digu. Behin hizkuntza aukeratuta, kontratua onartu beharko dugu eta ondoren instalatu beharko dugun impresoraren izena azalduko zaigu. Follow you ikaslea. Berau aukeratu eta gure erabiltzaile eta pasaitzarekin balidatu beharko gara impresora honetan. Gogoratu, erabiltzailea izena .abizena formatuarekin eman behar dela. Behin instalakuntza burututa, gure ordenagailuan impresora berri bat edukiko dugu. Inprimatzea baimentze duen edozein softwareetan agertuko dena. Beraz,
Adibidez, Word dokumentu bat inprimatu nahi badugu, Worden imprimir aukeratuko dugu, gero inprimatu, eta bertan online impresora kargatuko da. Lehenbizi, konektatzen saiatuko da. Beraz, impresoratan Follow You ikasleak impresora aurkitu beharko dugu, eta berau aukeratu. Honen bidez, gero gure ikasle txartelarekin edozein makinatan balidatu eta gure lanak inprimatu ahal izango ditugu. Lan hauek gure txarteleko aurretik kargatutako saldoan kargatuko dira. Inprimatzailea konektatzen ari da. Eta prest dagoenean, inprimatu botoia sakatuko dugu. Bestalde, kurtsoan zehar, hainbat ikasgaietarako software berezia beharko duzue zuen ordenagailuetan. Orain azalduko dizuegunak orokorrak dira. Geroago, kurtsoa aurrera doan heinean, ikasgai bakoitzeko irakasleak adieraziko dizue zein software beharko duzuen. Oharra, mesedez, ez hasi orain denok batera softwarea deskargatzen sareak ez baitu jasango. Lan hau etxean egitea gomendatzen dizuegu. Dagoeneko, software hauen bertsio zaharrago bat instalatuta baldin baduzue, lehenik guztiz desinstalatu beharko duzue, bestela arazoak sor daitezke eta. Aurreko argituta, bakoitzak bere Moodleko sesioan sartu, menuan ikaslegunea edukiko duzue. Bertan, manual askoaren artean, teknologia zerbitzuak deritzon atalean, software biltegia Google Driveen izeneko esteka duzue. Esteka honek Google Driveko banatutako karpeta batera eramango dizue. Hemen, karpeta bakoitzak eskuragarri dagoen softwarearen izenarekin edukiko duzue. Karpetaren barruan instalakuntza burutzeko manuala dago, baita instalakuntzarako fitxategiak ere. Momentuz instalatu beharko duzuen softwarea honakoa da: MATLAB, SolidWorks eta MATtype Officerako.